txikia da, Unai. Bi urte ditu. Hasieran ez zuen ikastolara joan nahi, eta batzuetan negar egiten zuen. Baina orain oso pozik joaten da. Normala, galletak emanez gero, jakina. Hori nire gela da. Tira, musika ez dago gaizki, baina niri gehien gustatzen zaidana plastika da. Ba niri zenketa, ba niri ordenagailuak, niri hori ez, niri antzerkia, zuri? Ez dakit, eh? Nik badakit, zuri gehien gustatzen zaizuna jangela da. Hori nire arreba zaharrena da, DBH-en dago. Uste dut hauek gutxiago jolasten direla. Bai, baina gauza asko ikasten dute. Eta horrek zer egiten du? Bazuloak. Ah, ahaztua genuen. Egapeko gurasoek ere ikasten dute, jolasten dira, eta gau...